Kaixo, gaur gai potente bat ekarri nahi dut. Indarkeria matxisten biktimen erreparaziorako eskubidea. Ez da nola nahikoa. Nik indarkeria matxista jasan dut eta jasaten dut oraindik ere nire bizitzako momentu askotan. Eta niri gertatzen zaidan gauza bera gertatzen zaie nire inguruko neska eta emakume askori. Gizarteak aurrera egin du emakumeen eskubideen urraketa horrekiko kezkan, baina batzuetan pentsatzen dugu salaketa batekin, epaiketa batekin edo erasotzailearentzat kondena batekin guztia bukatu dela, dena ondo dagoela eta biktimak bere bizitzarekin lasai jarrai dezakeela aurrera. Eta ez, indarkeria matxistek eragin handia dute emakumeen bizitzetan, maila psikologikoan, sozialean, ekonomikoan, eta sendatzea, kalteak konpontzea, errutik libratzea, bizitzaz gozatzea eta bizitza berria ospatzea ahalbidetuko dieten prozesuak eman behar dira. Gizartea ere hoietan inplikatu behar dugu. Biktimek bakarrik ez daudela, sentiarazi behar diegu, sinesten ditugula eta badakigula gertatu zaiena ez dela beraien erantzunkizuna. Haiek bizi izan dutena ez dugula emakume gehiago bizitzea nahi. Eta indarkeriarekin amaitu nahi dugu, horrelakorik ez errepikatzea nahi dugulako. Biktimekin gaude, haiekin gaude, eta erasotzaileak eta edozein indarkeria mota arbuiatzen dugu. Sotilenak izan da ere. Emakume horiek gure memorialaren parte dira, eta haien historiak gure historiak dira. Gizarte baten parte izanik, gure hirietan bizirik dirauten emakume horiek aldarrikatzen dituzten tokiak nahi ditugu. Etorkizunerako erreferente bihur daitezen.